Baserri batean, senar emazteak eta beraien animaliak bizi ziren, izan ere, animali nahiko zelebrak zituzten. Itxosia? Nirea bai dela barabarakoa. Gainera nire esanjarekin mundu guztia berentzen dut. Nirearekin denak bukatzen dut aspertzen. Zer kontatuko didazue, dena borroten haute. Entzuten antenean, horretik altxateko ordua baita. Bagiri, arrantza politak egiten dituela iruditzen zait. Ara bestea! Ateratzen duzun izkanbilarekin eta pozik zaude. Asto gilo galanta izan bat gero. Hori naiz eta, astoaz. Zuen arazoen jakinean nago, eta konponbide erraza duela esan behar dizue. Konponbide erraza? Hemendik aurrera, nahi duzuen notza ateratzeko, edabe magiko berria edan behar duzue. Ekarri edabea! Kontuz, edabe magikoa edanez gero, ez duzue berriro zuen notza aterako. Ekarri edabea, nik apuaren ahotsa nahi dut. Miau luze eta goitoa. Nik txoriaren kantu dotore entzun nahi dut. Nik txotxoka egin nahi dut. Ontsaren uruak dira ederenak. Uruak egiten ikasi nahi dut. Ezin dut sinistu. Hau posa! Tio, bai soinu polita. Baniri barregarri zaudetela iruditzen zait. Zu bai barregarri ateratzen duzun izkanbilarekin. Hiru animaliak egun osoan zehar pozik jardun zuten beraien ahots berriekin, baina begira gertatu zen baserrian gauean. Ederki, guztiak loton daude. Ez baitu goznatzen baserri guztia ustuko duela. Bai, zitik ibiluan gara dena lapuntzeko. Begira, hor dago diraren kutsa, zertu poltsara. Hemen arribitziak, dena barrura. Baina, lapurrak gure baserrian. Oraintxe bertan beldutuko ditu. Akabo, txakurra ikusi gaitu. Orain guztiak ezetuko ditu, eta gure lapurketa. Baina zer zaren montura egiten du. Zangadik egiten ditakien txakurra. Zer gira zein lapurtzen, honek ez duzunatuko inor. Nahi aldizu zagutxo bat afaltzeko? Ja! Lapurrak herriak jabetu ondoren gauenean alde egin zuten. Egun sentien duzenean, oilarrari tokatu zitzaion txanda. Oraintxe eguzkia ateratzen ari da. Denak esnatzen duteko ordua da. Esata inuen ematen? Maritxu, jantzitzeko ordua da. Ez, Josemari, ez dizituten entzauluka, orain digau bada. Ontsa berriro ere, Maritxu, jarraitu dezagun lo egiten orduan, Josemari. Bai, gau guztia, Maritxu. Tira, aprobetxatu eta lo egin, Josemari.
Egira sordu den. Arrantzaldeko 3:00? Zergatik demontez gaitu oiarrak esnatu. Nik entzun dudan entzun duzu, Maritxu? Kukurrukurik egiten ez dakien oiarra. Alde gure baserritik! Eta ez itxulek kukurruku egiten ikasi arte. Ai, ene, Maritxu. Zer duzu oraingoan, Jose Mari? Lapurak egon dira baserrian. Lapurrak? Gauean, diru guztia eta herritzak lapurtu dizkigute. Gauean? Eta zergatik ez dugu txakurra duzulkari entzun? Laika, etorri hona! Zergatik ez dituzu lapurrak beldutu eta bueltatu gauean? Entzun dudan entzun duzu, Maritxu? Zaunkarik egiten ez dakien txakurra. Alde gure baserritik! Eta ez itxuli zaunka egiten ikasi arte. Egunaietan, herritarren aberenaren aukeraketa egiten ari ziren. Epaia eta bere laguntzailea baserri joaten ziren, zezen guztiak aztertuz izendatzailea. Irabazta izendatzeko asmoarekin. Badakizue, gure herriko zezen txapelketa horrena... Badakizue, herriko zezen aberenaren txapelketa egiten ari garela. Bai, Andrea, zezen mundiala daukagu. Tira, ikus dezagun. Herriko zezen guztiak aztertu ditugu eta bakarrik falta zegoen. Bentz, etorri hona. Izure ederra dauka behinik behin. Egon ziur ez duzula sekula horrelako zezenik ikusi. Inazio, az gaitezen aztertzen. Izterra, Arinak eta giatxoa. gorputza, Sendoak indartxoa. hortza, Primeratoa. adarra. Zorrotza. Ikus dezagun orain nola egiten den korri eta kaputera nola jartzen dut. Inazio, ateratu eratzailean dut, no? Bertoro. El torrito. Zure iritzia, Bikaina. ikusten dudan ez zuen zezenak irabaziko du txapelketa. Ez akizu, ez dagoelako zezenik. Epaian nerea, azken froga falta zaigu. Egia da, entzun dezagun nola egiten duen marru. Egiteko marru behingoz! Egiteko marru! Arrazia zinuen. Ez dugu inoiz horrelako zezenik ikusi. Jotzea da hau, onartu ezina, zezen hau deskalifikatuta geratzen da, guazen hemen. Nik entzun dudan entzun duzu, Maritxu. Gurik egiten ez dakien zezena. Alde gure baserritik! Eta ez itxulik marru egiten ikasi arte. Gure ahotsa berreskuratzen duen edabe magikoa eskatu behar dio. Tio, ez digu emango. Badaki zer egin behar duen edabe berria emateko. Hurrengo gauean, hiru animaliak zerginaren etzera hurbildu eta tea jo zuten. Emaiguzu gure ahotsa berreskuratzen duen edabe magikoa. Ez da pentsatore, ondo barregarri zaudete horrela, eta orain lotara noan. Edabe magikoa ez diguzen ematen ditaten, zanpaka edo zerataka egon gara gogozan, eta ez duzu lorik egingo. Joan zaitezte bikutara! Az baitezen! Tio. Soinu hauekin ez dugu inork esnatuko. Itxaron, uste dut bideoa daukada da. Astoa! Etorri. Astoa, lagunduko azenik gure hautzen eskuratzen? Orain nire laguntza behar duzu, Ez dut alduzun indar guztiekin. Astrokilok irten honen izan ja zaratatzen behar dituzu, Hau da marka. Mesedez! Ez dakit mereixen zuen, baina
Hauek zaunka ederrak, ez dira lapur gehiagorik gure baserrira sartuko. Kukuruku, kukuruku. Hau posa, baserritarrak esnatu izango dituzte nire ere. Guen gaudean, neu izango naiz ezer irabazlea. Guazen deno gure etxera. Animali guztiak baserrira bueltatu ziren, eta honela, norberaren izaera gauzarik baliotsuen zela konturatu ziren. Kaixo, ni behinan naiz eta asesinaren papera ditut. Ni Aitor naiz eta txakurraren papera egin dut. Eta oiarren papera ditut. Sabina naiz eta epaiaren papera egin dut. Ni Uzue naiz eta Zorginaren papera egin dut. Ni Behatzen naiz eta Estoaren papera egin dut. Malen, Eta Izone gara Eta baserritarraren papera